Eta gaurkoan, esan dizugun moduan, hementxe dugu Maite Ziganda, sei elkarteko koordinatzailea, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Arratsaldeon ere. Zer moduzua, Maite? Uda. Ba, oso ongi. Orain uztailean bai izan dugula lasaitasun pixka bat gehiago, lehenengo 3 astetan esaten ditugu oporrak edo bueno. Ekainean izten dugu, baina uztaila lehenengo 10 egunetan joan ziren taldetxo bat Alemaniara, horrelako bai. Orain ematen dela asko interkambios europeos eta horregatik. Joan ginen iaz eta berriro errepikatuko dugu, deitzen da Oldenburg herria, eta atzerkiaren medioz lantzen da migrazioari buruzko sentimenduak eta uztaila izan da hori prestatzeko abuztuko programa. Oso, gainera abuztuan baduzue ekimen bat oso berezia, ez? Ez da igual kurtsoarekin egiten dituzuen gauzekin badugu beste formatu bat edo ez, beste modu batera antolatzen duzuela. Bai, normalean, orain abuztuan badago lehenengo harrerako programa egiten dugu. Karo, sei elkartean joan dira etortzen familiak, egunero iaia familia bat daukagu, ez? Laguntza eske. Eta ja otsailetik aurrera ja ez ditugu harreran gehiago hartzen, ja dago kurtsoa oso hasita, iaia bukatzen eta oso zaila da bestera baten bat bai, egun. Eta orduan egiten duguna da hartu datuak eta esan, abuztuan badago lehenengo harrerako programa, eta hor ja kokatuko ditugu. Zein da lehenengo harrerako programa? Badaude batzuk bai institutuan egon direnak, baina beste batzuk oraindik ez direla hasi ez da institutuan. Gogoratuko dut, guk atenditzen ditugula 12-17 urte arteko nerabeak. Etorri berriak direnak, eta beren, badaukate amankomunean gauza bat, eta da bere normalean amatxoa edo aitatxoa, beste batzuetan. Orain dela mediaz 10 urte etorri zirela, eta orain erreagrupazioa egiten dutela, ekartzen dituzte beren seme-alabak. Berez amatxoa da erabakitzen duena, etortzea, beraiek triste daude, ez dute hemen egon nahi, faltan botatzen dute lagunak, amonatxoa edo anutzi duten guztia. Familia, bai. Segurtasuna, ezagutzen duten kontestua, janaria, dena, gutxi gara bera. Aldaketa handia. Aldaketa bai, gainera nerabeak izateko. Eta, etortzen dira ona, 10 urte egon dira, ez direla elkarrekin egoten, eta orain egin behar dutena da berriro berregin, bere familia berriro egin, bai direla familia, baina pizke bat arrara, da, binkulazio hori berriro ematen da. Eta hori da gutxi gora bera guk elkartean egiten dugu lana. Binkulazioa bai familiari, hemen daukan amatxo da itatxo hori, eta baita komunitateari. Eta komunitatea baita irekia egitea. Batzutan, ez gara oso irekiak, oso... Orduan, hori abuztuan oso, zuk esan duzun bezala, askoz ere jatorragoa da, urtean zehar oso, ez daude oso eroso klaseekin. Beraiekan beste lenguaia motamaten zuten, historia, geografia ez daukaz erikusirik, Boliviatik asko etortzen dira eta ez dute ematen Espainiako edo Euskal Herriko, ez ematen dute hango. Orduan, kurtsoan zehar oso agobiatutak daude, nerabeak, beraiek etortzen dira ona eta nahi dute, aprobetxatu institutoa, notak atera eta ikasi aprobetxatu eman dion aukera, amatxo eman dion aukera. Eta arratsaldetan egiten ditugu, hori etortzen dira elkartera parte hartzera. Orain udan, jaiegunak direla, programa egiten dago izetan, oraindik lasaiak daude, ez daukate institutuaren agobioak eta ez daude horretan, eta asko zer lasaioa hartzen dugu denak, parte hartuko dute 30 nerabe, gainera etorri dira 13 herri desberdinetatik, jarraitzen du Bolivia izaten oraingoz etortzen diren herria, baina baita Ecuador, Senegal, Chile, orain dela pare bat urte zenuela izaten, Peru, República Dominicana, Colombia, Honduras, Marruecos, denetarik. Osea, da, imaginatuko duzun bezala, interkulturalitatea eta desberdintasuna, elkartzea,
bakoitza ekartzea kultura desberdin bat eta elkarrekin gauza berezi bat egitea, ez? Beraz, aberastasun handia, ez? Hor, hainbeste herrialderen artean, ez? Bai, aberastasun handia gainera, zuk pentsatzen duzu, ez? Nerabeak, ostras, pues ez, dira super jatorrak. Badaukate beste gauza bat, ez? Beraien zailtasunengatik edo ez daki zergatik, bueno, pues aurrera eraman dituzte beste gaitasun batzuk eta, da guztiko. Ze ekintza prestatu dituzue, abuztuan? Badaude, bueno, hasiko da abuztuaren batean, ekintzak izaten dira, bai, astearte, asteazken eta ostegunetan. Eta badaude bi ekintza mota desberdin. Bat, eramaten dena geletan, han elkartean baditugu 3 espazio, gela espazio, eta hor, bueno, 8 nerabe elkartzen dira 4 bolondresekin, eta, bueno, lehenengo gauza da hitz egin. Nerabe hauek geratzen dira etxean, ez dira ateratzen. Nahiz eta uda izan, zuk hemengo nerabe bat hemen bizitzen den, betidanik bizitzen den nerabe bati galdetzen dio, zer egiten duzu udan, eta etxetik kanpo segurazki, eguneko ez daki ze portzentaian, ez? Eta hauek, igual, etxean egoten dira egun osoa. Eta, bueno, gogoratu ez, ez daudela oso ongi, triste, gehienetan amatxoak joaten dira lan egitera ordu asko, etxe batean, edo pertsona helduak zaintzen, edo bakarrik egoten dira. Orduan, karo, beraientzako bapatean, 6 elkartera joatea eta jendearekin egotea eta norbaitek galdetzea zer moduz, orduan, hori da pixka bat gelaren funtzioa, beraiek sentitzea garrantzitsuak direla, norbaitentzako, eta baita tareekin hastea, lenguaia, matematika hasten gara hartzen nivelazioa egiten, gero institutoan hasten direnerako, nivel pixka bat hartzeko, edo daukatelako beste desberdina, eta, bueno, zer moduz dauden, emozioen jolasak, edo, egiten dira ekintza horrelako ekintza desberdinak, talde txikietan, eta hasteko erlazioak, ez? Poliki-poliki. Eta ja goizeko bigarren orduan, egiten duguna da, taldeka ezagutzeko, baina ongi pasatzeko, Iruña herria ezagutzeko, horrelako aisialdirako aktibitateak egiten. Gainera, uda honetan, oso gauza pila dago nerabentzako, Iruñeko udala gauza pila prestatu ditu, adibidez Gaztediarendako etxean egunero badago aktibitate bat, dago oso ongi, eta baita, Ciudadelan, badaude aktibitate pila. Orduan, gauza da, goizetan ezagutu, adibidez, egun batean, joango gara ezagutzera nola egiten duten bilabesak. Beste egun batean neska batek esaten zuen, nik etorri nintzenean, ikusi nuen autobusa, eta hasi nintzen oiuka, eta autobusa pasatu zen, eta esen paratu, bera ohituta dago, deitu behar duela autobusa paratzen da, eta igotzen da. Eta orduan, ekintza guztia hauek, aisialdirako ekintza guztia hauek prestatzen dituzte premonitoreak, ditzen diogu. Dira, orain arte nerabeak izan direnak, baina bere prozesua nahiko, dolua oso ongi pasatzen ari dute, eta beraiek prestatzen dituzte aisialdirako agriketak. Orduan, horrelako neska batek kontatzen zuen hori, eta ze garrantzitsua da, lehenengo esatea, begira, hemen ez da autobusari oiukatu behar, ode geltokia, joten zara, gero nola pasatu txartela, nola eseri, autobuseko klima nolakoa den, gauza guzti horiek. Ez zer ikusirik bere herrialdekoarekin. Hori da, eta alba da, baita toke, ez dakit, positiboa edo farrezko tokea ematea, egotzen garenerako, hori, gogorera azteko, Orduan, hori da bat, badago beste egun batean egingo dugula jinkana bat alde zaharretik, ezagutzeko non dagoen Iruñeko udala, Gaztelu plaza, horrelako... Pixkat ezagutzeko iria. Hori da. Egun batean bagoaz bainatzera, uarteko hor daude, bainatzeko errekan pozak eta horrelakoak, oso leku polita. Jolastera Ciudadelara, horrelakoak joan nahi dugu. Bai,
Hori da, joan nahi dugu egitera unibertsitatearekin sadar errekaren analizia, jakiteko nola dagoen ura, eta unibertsitatea baita zer ematen alduen. Bueno, gauza pila prestatu dituzte, bai. Da, Iruñeko leku desberdinak ezagutzea, ez? Mendillorrira, kirolak egitera, Yamagutxira, planetaria, bueno, hori, ezagutzea Iruña. Beraiek gero, karo, 6 elkarten egongo dira denbora bat, eta gero beraiek, bere komunitatean egongo dira, egunero bizitzen, eta hori, inkorporatzea, ez, bizitza horretan, hori da gure helburua bai. Eta gero ikasturtan ez hasiko duzu? Orain abuzturako parte hartzen dutenak, nerabe gehienak jarraitzen dute, gero kurtsoan zehar, eta normalean izaten da, aurten izango da, irailaren bukaeran hasiko garaia bolondresekin formazioa. Badakizu gero bolondresak direla laguntzen dutenak, nerabeak ongi sentiarazten eta harrera egiten, eta iraila bukaeran egingo dugu formazioa beraiekin, izaten dela aste oso bat, eta urriaren lehenengo astean egongo gara. Bai, aurten hasten gara lehenago, nola institutuak ere aldatu dituzten beren egutegiak, aurreratu dituzte, orain ez dago irailako azterketarik, aldatu den dena, guk ere moldatu gara egutegi horretara. Hori pixkat, klaro. Beraien bizitza ere aldatzen da, ez lehenago asterako. Bai, ongi dago, guk galdetzen diegu, eta zer moduz, hombre, udan libre izatea ongi dagoela, ez? Iraila ez izatea, azkenean, Bai, bestela zenukan hor zigor moduko bat, ez? Uda osoa ikasten, ez? Eta, baina. Oso ongi. Gure partetik mila esker, Maite, ongi pasau da, eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko, ondo pasa baita gor.